Gure ikuskeratik, leku bakoitzak, komunitate bakoitzak izaera propioa du. Orduan, bertako jolas eremuek ere, jolasa sustatzeaz gain, bertako identitate horrekin ahal den heinean uztartu behar dute. Bai iruditzaigu oso elementu importantea eta kontutan hartu beharrekoa, holako espazio garatzen denean, alda naturalizazio maila handina bilatzea. Azkenean herrietako garapen urbanoan, jolas eremuek edo guk aipatzen dituen paisaia jostagarriek, garrantzi berezia hartzen dute, izan ere haur eta nerabeen topaleku eta garapen eremu bezala sortzen dialako. Horregatik gutzako garrantzitsua da, bertako administrazioekin eskuz esku lan egitea, bertan txertatuko den espazio hori harmonioa hobeagoan integratu ahal izateko lekuko ezaugarrietara. Gorliz parkea. Parke hau da kokatuta trama urbano baten, ez? Da parke oso berezia, alegia, direz elemento konstruktibo batzuk edo oso elementu arkitektonikoak eta elementu horrik erabiltzen ditugu jolasen moduen, ez? Eta azkenian han sortu dugune da parke bat oso urbanoa, oso arkitektonikoa, baina aldi berean da eskultura baten modukoa. Ordiziko Barrena parkearen kasuan adibidez, ingurunean oso simbolikoa den Aralarreko mendi ingurunean oinarrituta. Horregatik da azkenen bitan zatitutako eremu bat, erliebe batek, muino paisaia batek erdibitzen ditu bi eremuak. Eremu bat oso dinamikoa da, kolumpioak ditu, salto-saltoa, karrusel bat, beste eremua berriz lasaiagoa da. Deigarri egiten da itsasondoko parkea, nolabait elementu oso anitzez hornitutako parke bat da, ez da parke homogeno bat, baina azkenen aurrak eskatutako material aniztasuna daukelako da hori. Eta aldi berdinean, adin tarte oso desberdinetzako pentsatu egon behartzulako. Natura sartzen da, baina ez igual landare moduan, kasu hortan gehiago elementu natural askoz hornitutako eremu bada. Mugiara heldu ginenean, bilatu egin behar genuen kontzeptua, ez? Eta han ikusi genuena zan erreka, ez? Ezetasuna eta zuhaitzak, basoa. Eta okurritu zitzaigun armi-armaren kontzeptua. Prinsipioz lan egiteko eremua bakarra zan, baina erabaki genuen proiektuan 3 eremu desberdinak itea. Bata izango da armi-armabea, bestea armi-armaren arrautzak eta bestea armi-armaren sarea. Kuestioa da, guk aztertzen dugu eremua eta horren arabera sortzen dugu proiektu bat. Proiektu bakoitzak desberdina da. Azkenin lekura oinarrituta dauz eta parke bakoitzak deko lekuaren erreferentzia, arima.